asko handitzen ari da azkenengo urteotan, baina orain arte oso nitxo txikia zen eta orain asko handitzen ari dana, baina oso teknologia komplexua da, ze ur azpian lan egiteak hainbat zailtasun deko, presiñoa, komunikazio falta, orduan, airean egin aldiren hainbat gauza, ur azpian egiteak zailtasun izugarriak ditu. Lehenengo eta behin komunikazioak, ur azpian uhin elektromagnetikoak ez dira edatzen, eta orduan edo kablerekin konektatzen zara, edo urpeko ibilgailua berez ibili behar da, guztiz autonomoa. Eta momentuz, nire ustez hau da erronkarik handiena. Bestalde, elikadura be bai. Hau da, tresna hauek ur azpian lan egiteko energia behar dute, eta orduan edo berarekin eramaten dute bateria, edo kable baten bidez lotuta egon behar dira. Orduan, gure ikerkuntza arlo nahiko garrantzitsu bat da, elikatu ahal izatea uretatik irten gabe. Hori da gure proiektuetako ildo garrantzitsu bat. Kasu honetan, hainbat gauzetarako erabili behar dira. Lehenengo eta behin, eta gehien erabiltzen diren arloak dira, inspekzio bizuala, hau da, kamera bat eramaten dute, eta ur azpian dauden infrastruktura guztiak, ondo dauden, arazoren bat daukaten, zeozer aldatu behar dan, hori guztia planifikatzeko eta jakiteko sartzen ditugu ur azpian. Bestalde, asko erabiltzen dira, naiz eta offshore proiektu batetan gauden, offshore energia batetan, ozeanografia datuak lortzeko bebai erabiltzen dira. Batez ere, klima aldaketak eta ozeanoak dekon eragina klima aldaketan aztertzeko datu pilo bat hartzeko erabiltzen dira. Eta beste bi oso arlo garrantzitsuak dira, itsasoan dauden arrainen estokak ondo kudeatu ahal izateko, eta baita akuikulturako enpresek euren infrastruktura guztiak kontrolatu ahal izateko. Teknologia honek ekarriko duen onura bat eta askotan aipatzen ez dena da itsasoan lan egiten duen jendearen bizi kalitatea hobetu eta euren segurtasuna hobetu. Zergatik, teknologia guzti honekin ekidin ahal izango dugu askotan jendea ur azpian sartu behar izana eta oso lan arriskutsua izaten dira, eta beste alde batetik tarea asko automatizatu ahal izango dira eta marinelak askotan lurretik edo barku seguru batetik kontrolatu ahal izango dituzte lanak eurek arriskutan jarri behar.